Ez dago imaginatzerik Zarausko hondartza surflaririk gabe. Urte osoan olatu paregabeak izaten dira surfean aritzeko. Eta hori dela eta, 3. urtez, hautatu dute UB Bikoitzak UEZ munduko zirkuito profesionalaren probetako bat bertan jokatzeko. San Miguel Pro Surf. Txapelketa hau azpiegiturari dagokionez gero ikusiko dugu Euskal Herrian eta estatu mailan ospatzen den surf txapelketarik deigarriana, 2000 metro karratuko azpiegitura daukagu hemen, benetan aparta, 155 surflari etorri dira, izen handikoak, horien artean mundu txapeldunak izandakoak, herrialde guztietatik benetan exotikoak, Hego Afrika, Hawaii, Australia denetarik ditugu hemen, eta horien artean noski 10 bat euskal surflari oso ezagunak eta primerakoak. Sei egunez surfa izango da protagonista nagusia Zarautzen. Baina ez bakarra. Arratsaldero 11 ekitaldi antolatu baititu Zarauzko surf elkarteak. Ikuskizuna eta giro ziurtatuak daude. Alde batetik txapelketa izango dugu egunero, normalean, hau badakizue olatuen araberakoa izango da, beraz meteorologiak erabakitzen ditu halakoak, baina printzipioz goizeko 9:00 aurrera egunero olatuak izango ditugu, gainera gora egingo du itsasoak eta ia 3 metroko olatuak espero ditugu, beraz ikuskizun aparta egongo da, eta gero arratsaldean eta gauean surfesta potentea izango dugu, programa bat antolatu dute hemengo Zarautzko surf taldeko kideak eta denetarik izango ditugu. Dantza, breakdance, skatea, hor baditugu grafista batzuk lanean, taulak kustomizatzen eta bar, sosketa, kopariak, kontzertuak, denetari pantaila erraldoi bat antolatu da horretan, filmeak ikusteko aukera, esan bezala festa polita izango dugu, denetarik. 2000 metro kuadroko azpiegituran munduko hainbat bazterretatik etorritako surflariak, epaileak, kazetariak eta antolatzaileak elkarrekin bizi dira egunean 12 orduz. Esan behar dizut 100 pertsona daudela hemen lanian, beraz jende pilo bat. Hemen daude prentsa bulegoa, epaileak eta ASP edo Association of International Surfers. Hauek dira gutxi gora bera zirkuitu osoa kontrolatzen dutenek, hemen daude, hemen ordenagailu bitartez interneten ikusteko aukera egoten da, beraz oso modulo garrantzitsua da hau. Hau Julen da, gure speakerra, Julen, kaixo Julen, berri aldizkarirako. Julen speakerra da eta bera da, narratzen duena historia txapelketa guztia, bai interneten nola hemen zuzenean. Hor zureatzean gara jarri ditugu, hemen inbitatu edo gonbidatu bereziak izango dira, BIP deitzen ditugunak, oso ezagunak. Hemen, eszenatoki txikia, eta hemen ja hasten dira, txapelketarekin batera garatzen diren bestelako ekitaldiak edo programak. Eta hemen, hainbat karpa edo denda daude, honetan, lehiakideak, nolabait arlasatu behar dira txapelketa horretik eta gero, eta denetarik dago hemen. Hau adibidez, Nike markaren karpa da, laguntzailea dugu, eta hemen, denetarik dago. Arropa dena kustomizatuta, taulak bezala, zapatilak eta bar, bideoak ikusteko aukera, hemen, ikusi bezala, juniorrak edo surflari gaztetxoak biltzen dira. Justo hor atzean gero ikusiko dugu taberna txiki bat improvisatu da, eta hemen beraz musika jarriko da, egun osoan zer, batez ere gauan festaren bat ere izango da, eta beraz ikus bezala erlasatzeko eta olatuak ikusteko paradisuan bezala. Hor atzean, hemetik kanpo eta denei irekita egongo da esan bezala taberna, eszenatoki erraldoia, han kontzertuak izango ditugu egunero, gaurtik hasita gainera breakdance eta skate erakusketa izango dugu, erakustaldia, pantaila erraldoi bat ere jarri dute hor atzean ikusiko dugu, eta aurreratzen dizuet, oraindik ez dago jarrita, baina piztina erraldoi bat ere jarriko dute, olatu artifizialekin eta bar, beraz ikuskizun polita eta esan bezala, ikus bezala oso handia, hemengo malekoia, esan bezala 2000 metroko azpiegitura da, hor atzean bestelako karpak ikusten ditugu, horretan surf inguruko dendak eta interesguneak daude, beraz surf saleak direnentzat eta ez direnentzat leku interesgarria tartetxo bat igarotzeko. 155 surflari, 50 bat komunikabide eta 30.000 ikusle inguru bilduko dira Zarautzen igandera bitartean.